ekartzen jarraitu behar dugu, liburuan jende gehienek aipatu dute hori, egin dugu, asko egin dugu, gustatuko zaigu gutxiago egin duguna, baina ezinbestekoa da neurriak hartzen jarraitzea. Nolabait ere, behar dugu lortu ditugun kimo horiek, gaztei buruz ari naiz orain, horiek heltzeko moduko bideak jartzea. Konparazio baterako baratza bat irudikatzea nahiko nuke, eta baratza batean tomateak dauzkagu. Tomateak platera iristeko mimo handia eskatzen dute. Lan eta mimo handia. Nik uste iztunek ere hori bera eskatzen digutela. Alegia, lurra prestatu dugu, kimutxo batzuk lortu ditugu, baina hori behar dute ondo ureztatzea. Azten doazen eginean, sendotuko dituen partak ere sartu beharko dizkigu sendatzeko nolait ere babesa egon beharko dugu. Baiztun gazterekin ere berdin, lur pixka bat edukita ere eguzki galkatan uzten bali maitugu, alperrik arituko gara tomateak jasotzeko esperantza. Gizarte euskaldundu den herritar askorentzat ere, uste gizarte bera hori dela, eguzki galduta bat, idorra, ez dagoetela aukerarik euskaraz egiteko, eta ere euskaldunetako etearekin hitz egin dugunean hori bera esaten ziguten ez da.